gustatuko litzateke bai udal instituzioaren aldetik honen gaineko aipamen bat. Atzoko ikanoldekin eta gerpa preso politiko horien atxilokete eta gaur Frantzian izan da beste atxiloketa batek ez dute biktima bakarren justizia eta erreparazioan lagunduko. Euskal Herrian bizi izan dugun, eta tamalez dirudien bizi izan jarraitzen dugun gatazka politikoa samurtu eta konpontzen lagundu baino, atxiloketa hauek zaurietan sakontzen dute. Gertakari hauek estatuko epaietzaren eta segurtasun indarren etengabeko erasoaldian kokatu behar dira. Hau ez da ezer esan gertatzen. Bizikidetza prozesua dirimitatzen dute eta erakundea hain dela beratzen dute, desegin ondoren, garaile eta garaituen kontakizun bakarra sartzen dira dute. Aipatzeruko estatuaren sektore hauek, estatuko gobernutik autonomizaturik bizitzea. Eskuin muturraren lagun eta transizio horreko erregimen frankistaren oinarritu. Hauen agenda bortuztuz, ekintza hauekin. Etengabeko mendeku politika hau, aurrez argiatzea, demokrazia eta justiziaren alde gauden guztion egin behar da. Sektore hauek goitik beherako erreforma demokratikoa ero desegitea aldarrikatuz. Eraso eta sektore hauek bukatzea ezinbesteko baldintza izango bai da gatazka politikoa gainditua izateko eta bizikidetza errendotegi